igerian, egan, oinez, herrira noa. Igerian, egan, oinez, herrira noa. Pausurik pausu bagoa, lainoa nahi nora doa, eta ni herrira noa. Pausurik pausu bagoa, lainoa nahi nora doa, eta ni herrira noa. Pausurik pausu bagoa, lainoa nahi nora doa, eta ni herrira noa. Pausurik pausu bagoa, lainoa nahi nora doa, eta ni herrira noa. 2012 urtea aldakorra izan da guztiz. Besteak beste, herrira mugimendua sortu da. Mugimendu anitza, zabala eta irekia. Herrira mugimendu gaztea da Euskal Herrian zehar, honetan. Baina fitea handitu eta gorpoztu da. Eta hilabete gutxitan Euskal Herriko eragile erreferentea izatea lortu dugu preso eta islarien eskubideen aldarrikapenean. Herrirak aldarrikapen asko ditu. Nagusiena, bake prozesuaren baitan preso eta islarien etxeratzea. Ezinbestekoa dena. Zentzu honetan, urte bukaera hontan, Frantses eta Espainiar estatuari pausoak eman dizaten eskatzen diegu. Prozesua antzina joan dadin. Beste urratsen artean, herrirak eskatzen du eri diren 13 presoak askatzea. 604 euskal preso politikoak Euskal Herrian batzea. Kondena bukatu duten presoak askatzea eta bizi osorako kondeniken bukatzea. Ieslariak Euskal Herrian duintasunez bizitzea inongo jazarpenik gabe. Asko gira aldarrikapen hauen gibelean. Euskal Herriko gizartearen gehiengo bat eta Ipar Euskal Herrian baitere tendentzia guztietako politikariak. Azken astetan argi irakutsi digu estatuei zein den herri honen nahia. 15.000 lagun baino gehiago bildu ginen Baionako karriketan, orain, hitzordu berria dugu denek Bilbon heldu den urtarrilaren 12an izanen den mobilizazio masiboan. Euskal preso eta islariak etxera! Igerian, egan, oinez, herrira noa. Igerian, egan, oinez, herrira noa. Pausurik pausu.